Gaur, azaroak 25, emakumeenganako indarkeriaren aurkako eguna dugu. Azaroak 25 ez da ospatzeko eguna, ez da jai eguna. Tamalez, egunero iristen zaizkigu, inoiz ezagutu beharko ez genituen egoera triste eta gogorrak. Gizartean bizirik dagoen errealitate latz eta gordina pasaratzeko eguna da. Eta guk derrigorrezko eta derrigorrezkoaren ondoko bigarren hezkuntzako Irungo ikastetxeko ikasleok eta irakasleok gaur azaroak 25 manifestu hau 4 hiztetara zabaldu nahi dugu. Ez dezagun ahaztu halaber hau eguneroko lana dugula. Ozen esan dezagun ez dugula horrelako indarkeriarik nahi, ez dugula onartzen. Emakumeen aurkako indarkeria sistematikoa salatu nahi dugu eta hori da gaur hemen egotearen arrazoia. Horregatik, zuri, niri, gizon emakume, pertsona guztioi ahotsa altxatzea tokatzen zaigu. Indarkeria matxista gure gizartetik kanporatu arte, uste sendo sakonago batetik. Indarkeria matxistarik gabe bizi nahi dugu, gaur eta egunero. Sare sozialetik zoritxarrez gero eta sareago jasotzen ditugu indarkeria matxistaren inguruko mezu negazionistak. Sare sozialetik erabili ditzagun modu irekitzailean eta pertsiboen neurtiko karen. Sustatu dezagun, indarkeria matxista ukatzearen alde egiten da, eta hau onartezina da. Feminismoa dugu tresnarik preziatuena gizarte justuago baten alde borrokatzeko. Feminismoa denon mesederako da eta hau guztiok barneratzea ezinbestekotzat jotzen dugu eta horretan indarra jarriko dugu. Txiki-txikitatik berdintasunean hazteko beharra ozen aldarrikatu nahi dugu. Ikusaraztea feminismoa ez dela emakumeen gauza bat eta sinestaraztea berdintasuna ez dela inoren aurkakoa. Horrexegatik, Irungo plaza honetatik udaletxeko ordezkari publikori ikastetxeetako arduradunei, hezkuntza sistemaren eragilei eta elkarte feministei gu geuk gazte irundarrakoak honako hau eskatzen dugu. Emakumeok beldurrik gabe bizi ahal izatea. Indarkeri matxista identifikatzeko prebentzioa eta esku hartze egiteko formakuntza jasotzea. Indarkeri matxistarekin zero tolerantzia. Gero, genero indarkeriaren biktimeentzat babesa, laguntza eta baliabideak jasotzea. Gaurko elkarretaratzea azkena izan dadila nahiko genuke, baina biktima bakar bat gehiago dagoen bitartean, hemen jarraituko dugu indarkeria matxistari aurre eginez. Gorra borroka feminista! Elkarri babesa emanez, elkarri lagunduz eta elkarrekin borrokan jarraitu dezagu. Ez da bat gehiago ere. Oraintzea maizen kemea, abestia babesten dugun bitartean, ikastetxe desberdinetan prestatu ditugun origamizko bihotzak altxatuko ditugu. Bihotzak horiek altxatuko ditugu bihotzak. Keinu honen bidez, eskola guztiek indarkeria matxistaren kontrako bateratasuna adierazi nahi dugu.